Fush. Ea, berriro esango izuet, Fush. Vale, beste hitz bate badakat. Riff. Berriro, riff. Eta guain ekarrekin. Fush, riff. Riff, fush. Fush, riff. Baldak eizu ezen nahi duen esan? Ba, ezin dituzut esan, zer nik ere ez dakizen nahi duen esan. Eta hemen dazka gonbidatuak, Einaut eta Janar, eta behi galdetuko jot. Zer nahi duen esan, bikote, bueno, azteko eta behin, ongi etorri, zer musa bete. Oso ondo, bai, ongi. Zer da fuz eta zer da riff? Bueno, fuz dek soinu distorsionau bat, esango nike gitarra asoziatzezakuna, baina zer instrumentontza izan lekena, distorsio fuerte bat, bezala. Vale. Eta, riff? Riff koralai, deitze jogu surfista, koralai, riff. Go txankletai, bai. Musika munduan, estribillo baten edo estrofa baten, gitarrako dibujoa, soinu dibujo bat, bai. Principala. Bai, hori da, bai. Aige ikasten. Bueno, hemen txe, espalak taldeko, bikide. Bueno, hemen gaude espalak taldeko bikidekin, eta, labetik ateatziar dago, ez da? Laugarrengo diska, ez da? Zema falta zailo? Bai, azaro bukaran, atatze dugu, ja. Bai, dana prez da gu egin ja erakusteko. Bueno, kantun bat ate kaleratu ezuela, ez da? Bi honezkio. Bai. Vale. Eta, Itxura ona. Bai, basio movimiento. Earra, earra baino bia. Bueno, eta zukalden zen moldatez ate bikote? Eskas. Ni bakarrik bizi naiz, así que ez daga este dice. Vale, osea, bai. Bueno, lan txarrakarri pasako zizko hori dek. Vale, gaur honi mango zizkeo. Bueno, elkarrekin ningo dituguna da txibilak beteta, eta gio, batata, hola, brotxetatxo bat, ondun lagungarri bezala. Ados? Erra, bai. Adi lagunak, saio, paregabi datorreta. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko gean, txibi bete hau ekiteko garaian. Eta ingo deuna da, behitu, nola ez txibilak garbitu, egalak atea, erruak ebai atea, os barrundakaen kokotxare bai zifoia dakaen agorra atea, eta osagaio egingo ditugu txikitu, eta ingo deuna da, lapikuan goxatu, gainuntzeko osagai hauekin. Nola goxatuko ditugu? Ba, ingo deuna da, baratzui pixkatekin aurrena goxatu lapikuan, bertara botako deu ardo zuri pixkat, baitare botako deu ogilan mamila, gero antxuak txiki inda, eta bukaera nire jasutatik kanpo, hor bai botako joia gazta eta arrautza. Nasketa bat ingo deu, eta nasketa hori sartuko deu ja txibilan barruan. Txibila ondo garbila ongoa, goiara batekin, neon manga batekin, bakotzan nahi duen bezala, beteko ditugu, eta ingo deu paliotxo bat jarri, ez ateratzeko barruan sartu deuna, eta zutan ingoitugu plantxan izango balit bezala. Markatu, beste ardo zuri pixkatekin eta limoizuku pixkatekin, bale? Eta izango agorko plateran, oinarria. Eta esan deun bezala, lagungarri ingo deu brotxeta bat batatana. Bagizu dela patata gozua, ingo deuna da lehendabizi lapikuan egozi, zuritu, laukitxuak moztu, ingo deuna da ere bai brotxetatxo batzuk prestatu, eta gero hemen dakau, laranja, miso, dakau kanela, dakau estilla, dakau soja, salsa inglesa, eta baitare hemen ospina. Ingo deuna da, dena nastu, eta geho, behin egozita brotxetan jarrita daunean, ingo deu sartaian, plantxan izango balitz bezala markatu, eta prestatu deun zukua botatzen jungo gera. Ados? Zaila matek. Lago, fus eta fi, riz, eta hotxe bai diala zailak. Bakoitza berian, ez da? Bueno, nitsi bila gaurritzen hasiko nauk, bale? Beste alde, berkotena da hemen, baten bat. Hemen dikan, iru lau batzirale atea eta zuritu, eta bestiak hemen dikan, ingo duna da, azalak entzen jun, eta mamilak ingelditu, bale? Hemen goizu zerradun lagana, ibiltzean nago jakin ibiltzeko? Zena ekin. Ogila, nengo, venga. Bai, venga, nazuen bezala banatu. Zema esan ditu? Berritukala? Lau ale, bale? Eta esan bezala, nik hemen txibila jukun gonez garbitzen txukun. Bueno, bikote, zuen musika, zer da? Pop, rock,
pop rock, gaurko musikero ez zaizu gustatzen etiketa jartzea, eta? Zaila izatek. Zaila izatea alda. Rocketik gehiago sakak, rocketik, ziak. Rock, post-punk, Vale. hor inguruan izan. Bestia, tasmatu, orduan, mekagan itxiz lamar. Bueno. Eta, laugarren diska. Bai. Ze dia kaleratu dituzuen bi kantuak. Ba... Delena nola aztu, Bai. Bai. eginina ustaian. Bai. Eta bigarrenaek la. La. Bai. Bostla. Bostla. Bostla, Bost izan behar di, bai. Vale. Eta, zenbat kantu gehiago topatuko ditugu diska derria. Ba, behatzi abestiko disko badek. Bai. Besteko soluzia, kanta motxa ditu, baina behatzi abesti. Behatzi abesti, ondo. Eta laugarrengoa, Laugarrengoa. Zoazte gelditu gabe, ezta? Bai. Bata bestian atzetik, ose? Egia esan, Ondo ziakela señale, ezta? Araik, bai. Bai. Lanare bai, eta ondo gaitu. Ondo. Kreatibidade este falta, eta orduan, aproitxa emer. Bikain. Bueno, eta espalaken, hemen bikide etorri zeate, zenba zeate zehazki? Lau gaitu, bai. Vale, lau Lau zeate. lagun. Bueno, eta zeintzu dia bakoitzan eginkizuna, ze instrumentu jotzeitu zue? O abestu iten dezue, o... Ba, ni baterista. Ni bateria jotzen. Bai, ni Vale. gitarra gotzik. Eta gitarra. Bai. Eta gero... Orduan bajua eta bateria falta dituk, ezta? Bajoa eta hautza. Hautza. Bai. Baterik esalaka zue. Bateria hau. Ni bateria. Burua kakahuete bat zela, sekat. Katxizla, man. Ai, ama, hori zatengo. Bai, Juanjo berazain de gautza, eta Unai Vale. Romana Izagirre, bajista. Bai. Eta nola moldatzen dituzuela na? Zenek azteitu abestiak, zenek komposatzeitu, nola kudeatzen duzu hori dana? Normalea ze azte haitzuk, nik estudio batzakatz estuan da, hortik azte haitzuk lanian, maketak iten, ideia sorta bat agrupatzen, eta pixkate hauei erakusten jun, eta hauek bagoitza bere ideak eta aportazioa egin, da, zango nuke azila... Beha egiteula, gehiena, kompozizio lan ondilena. Etziaztik asko Iri mareatzen, mareatzeie, kenduarazteie historik, o nola izaten dago? Segila esan posinitxo, etziaztik asko nahazten Ondo asuntua. portatzeitu. Vale. Bai, gero abeslaiak bere aportazioa egitesi, melodikamente, da zea, eta, hortxe, danon artean lanian ibiltza ditu bat opeta. Ondo. Diska guztiak gola izan dira? Bata bestean atzetikan? Bai, egia zan, lau diskoak era berdinean ingenitun, estudio berdinean, nire estudioan hor, eta zagoinu prozesua antzekua izan dek lautan, bai. Eta zuek, janar, zezate zuei? Eñau, gelditu epizkati, urrengo ordorola. Demoa pizkate, baioko nahi, Gustua, rimua, bain hartzekela rimua ja segitzea, errazuek, bai. Azken hontan eondek pixkatzea, ostia, gehiagi ez algaitu bai, ateatzen. Bai, gora etortzen ere gaitu. 5 urte da lau diska, martxa ona, eta Ona, pixka, igual lepe Da bat. ona heldu, ez dela... Bai, aprotxa emerek, ertetzean bitartean, Oiek, nabe, lauki txikitan in. Bai, laukitan, gero, ez, iri ez. nik hauek, Bai, zetan baino nahiko ban. Bai, oiek organikoa bota, horbera, azalak. Nik ingoten adare bai, batata egosten jarri, bestela. Eta, lehen da biziko kontzertu aldizka honena, nun topatuko du, ikusiko aldeu. Durangoko azokan zerbait joa bera aldezue. Bai, etzakiu, guain dikan. Ez dakigu, saioko geha, bai. Berez, urrengo gira 2008ko urtarria, osea, martxuan dago plantauta, hastia. Vale, ordean loak zue lotuta gira pixan undin noa ibiliko zaten. Ideak zaude, guain etzio gola fetxa noiz izangoan, martxo bukaeran, hori bai, eta nun da etzaka oso lotuta. Piskate pentsauta ziok, nun hasi, baina indinik ebaki jamen. Bai? Bai, Bueno, y gitarra izgaina, no? Gabuen lamar, errain jagoarkoa. A ver, baina ez gaundile egin, ez, ez, txilla. Bai, etzakatzen, papela egin. Etzak egin hartu labana, vale? Nita jamarrekin goia, vale? Esan di jau, hau zena egin laman behar, da... Txikillo, horaxe. Hola, oso ondo ziok. Katxiz lamar. Este kasko egin, ez da? Eso, txikilla. Oso ondo. Bueno, bajarraituko jo. Gero, hemen erreportaia jute ganean, tirita jarreko jo, eta listo. Vale, oso ondo. Bueno, eta... Uste nik ingo nila, ebaki jamen. Labana, zerraduna, asko mozteu. Bai, jende asko gitizkik ebakiak, zerradun labanakin. Puntitakin ikutu zeu, puntitakin ikutzen, eta berrila balin badot, zaz, segituan itoizu, ebakiak. Bueno, eta diska hontan, desberdintasun asko topatuko ditugu bestetatik,an edo jarraipen bada, edo guztiz desberdina da, o... Ba, nik esan nuke azkenengo bidizkan nazketa bat bezala izan dela. Bai, bidizkan honen hartu eta, hola, pixkat, kriba txiki bat, eta
Ni uste, espalaken jarraitzaileakena ez tek sorprendiko gauza diferente bat topatzea, ni uste gure elemento danak hortzeudek, gauza berriak bat zeudek, beti saiatzea du zerbait evoluzionatzen, baina, azkeneko bi diskoan arteko, Ordu, irrikitan egon gozate, ez da, kaleratzeko, eta... Kriston gogu, apirian buka genuen grabatzia, eta azkenian... Jo luze itea, no? Grabatu, eta hordakak eskudartian, baina ezin gerakutzi da, bai. Labian sartu, baina inga bezio, baina atatzeko gogu, Eta gaina gauza zeanak ehatze ditu, azala buka, hoetzek ize, biali, fabrika, aliauko alda, dana behandu... Zuen esku ez da hon historik gaini, ez da? Megatziz, lama. Bueno, lagunak, hemen txe, indeuna horrenengo urratza, txibila gondo garbitu, bale? Hau listo. Hau kendingo deu, egalak bai esan desartuko ditugula, baina, txiki dia eta hemen utziko ditut. Hau ingo ditut da, erruak eta kokotxitak ondo pikatu, gero baratzu jakin salteatu, eta gainuntzeko osagaiak jungo gea botatzen. Eta bitarten ingo deuna da, erreporte bat ikustea jungo gea, bale? Pasaiaino jungo gea, bertan dago Nikolasa jatetxia, eta ehundoko janari goxu egiten du. Oazen bertara. Kaixo Joseba, eguerdion, alain naiz eta gaur Pasai Donibanera etorri zarete Nikolasa jatetxea ezagutzera. Ongi etorri. Nikolasa jatetxea ireki genuen ekainean, zigorretani. Eta, historia daka darama egun urte. Nikolasa izena zuen Andre batek ireki zuen, eta hemengo bizilagun bat zan. Hasiera baten hau taberna bat zan, baina gero Nati Andrea ireki zuen eta reforma egin zuen jatetxe bat egiteko. Duela 4 hamarkada. Gure ubikazioa ezin hobea da, Pasai Donibanen gaude, eta ni uste dela Euskal Herriko herririk politena. Herri honek dakizuenez turismo asko daka, eta bezero asko ditugu kanpokoak eta hemengoak ere. Gure sukaldaritza tradizionala da oinarrian, baina ematen diogu ikutu berezi bat, autor ikutu bat. Etxeko marka parrilla da, eta dena egiten dugu parrillan. Produktua lonjatik ekartzen dugu, eta produktu freskoa da, eta bertakoa. Eta orain nahi baduzute sukaldera goaz parrilla ikustera. Hemen gaude Nikolasako sukaldean, eta gaurko proposamena edo errezeta txipia parrillan izango da. Hau da produktua eta bertako produktua da, hemen arrantzatzen dute, kostan, eta produktu oso ona da, oso freskoa da. Guk saiatzen gea produktua gutxi ikutzea, produktua bera mantentzeko. Tamaina hau ertaina da, baina noizean behin ekartzen dizkigute tamaina desberdinetakoak. Garbitu behar da txipia, ondo. Azala ez diogu kendu behar, mantentzen diolako zapore oso ona. Parrillan sartu baino lehen, olio pixkat botako diogu, eta gero gatza bukatzerakoan. Jartzen dugu parrillan, eta buelta. Arte ikatza erabiltzen dugu, parrillan, eta temperatura aldetik bero-bero gonbardula. Parriaren altuera importantea da kontrolatzea, bestela oso erraz erreko litzateke. Errezeta hau asko gustatzen zaie gure bezeroei, eta plater horrenez gain, beste plater batzuk daude asko gustatzen zaiola ebai gure bezeroei. Adibidez, etxeko foa edo foa terrina, hemen etxean egiten dugula, edo presa berrikoa parrillan eginda. Eta nola ez, dozein motatako arraiak parrillan. Gure txipia parrillatik atera ondoren, jartzen diogu tintaren redukzioa eta iar kimu batzuk. Eta listo jateko prest. Joseba, hau da gaurko proposamena, eta hemen egon gara zuen zain Nikolasa jatetxean. Mila esker. Ai, ama, gutxi bilak erra egin behar ditugu, baina hori ere, klasiko, parrillan ikutu behar bat eman, eta maira, egia esan hola generua hona danian, ez dula gehiago ber. Mila esker eta jarraitu horrela, genero horrekin lanian, bezarka da hondi bat, eta gugurian jarraituko dugu. Hemen txe, indeuna da, bagizu telestak magia iteula eta 5 minutuan batata egozita dakau, eta ingozuna da batek zuritu eta laukitxuak moztu, bale? Eta behin laukitxuak moztuta daudenian, behitu, esan duen bezala, brotxeta jartzeko, hemen dazkat. Eta jungo gena brotxeta prestatzen. Behitu, garrantzitsua dena, garrantzitsua baino. Nola 5 brotxeta azkaun, bidez dituzu 5 pusketa, no?
Eta gero pusketa horiek saiatu berdinak hartzen, berdina. Zatik, bat altu balin bada, bestia txikita, eta bestia gero plantxan jartzen deunean ez du ikutzen lurra. Bale? Antzeko izatia. Ez da gehiak izkatzia, ez da? Saioko gaitu. Eta zuko airi laban ez diautzeko baina, bale? Zuko ateako Hori joak. basegititen ondo. Nazketa hau ingoe, bale? Vale. Inberdia una de gainea, dena sartu bolian, baina bai bihar deunadek laranjan birrindura egiteko hemen lagakoita hau, azalak kentzaiok, eta gero zukua bertan artea eta bertara bota, bale? Osea, lehenengo azala honein Bai, lehenengo azala, zatik, gero bakitzen baek, gero ja azala kentzeko kerro izate. Hau behitu, eta gaina gauzatu zagakutzeko izuet. Beti, bai limoiakin da bai laranjakin, inberdekenak, behin pasa, eta gero giratu. Mira, nahi nahu, ematen da giratzen. Zeatikan hola, laranja dana bakarrik garrapatzen dut, eta txurilla ez dugu garrapatzen. Batu, kolastitu eta igual zukua eta nateako joak, bale? Venga, ire kontu. Zea, parka, utziko alea zuritzeko kutxioekin... Ni guztiak behitu, samurra daka, gazuin behar ezuna da, igual, hola, puntxa hartu, eta kentzen jun horrela, suabe, bale? Bai, biuna sekak eta fin-fina sekak. Hola, jutea izateatzen, bale? Bale, horiek. Bai, zeatik, askotan hain bigunaziok, igual jartzek zuri gailuakin da, okerro jutea. Bale, oso ondo. Bueno, kuadrilla, bikote hobeto esan da. Nundik anatea zue taldean izena? Espalak. Ba, hori behitu. Nio nitzu 2016an 6 urte talde berrizkuan diskuan ekoiz lanetan, eta beak diskuan izena jarri zin Espalak. Bai. Eta guztain zitzaiten, eta orduan gu gaindik taldea sortu gabe, eta jokin abeslaia egaldu nitxon, eta Espalak jarri berdi jok, eta bai, eta honeatik eta haudek, eta tronkuan, zeak, eta hola historioa kontauz txan, oso interesantia. Kontauko pixka, zetek Espalak. Eska azpintzaitek egila. Bale. Espalak bai, baina dek, bai, pusketak, ez da, urpusetak edo... Astillak. Eta beak esan zimau tronkuadek musika, eta gu etu tronko horren... Espalak. Eta, bueno, horra histori ilusia guauan, eta poetikoa guau, eta politia guau, baina... Hortik topauko zue, beak esan da bezala. Orduan esan nien, ostia, unen baten talde bat iten bait, beste talde bat, Espalak zoko zitzaiten izionatzi. Behai permisua eskaun itxon, da ondo iruditzen zegoen. Bikain. Bueno, eta azkenengo diskan izena, Gatza. Gatza. Ze hori zeatikan, Gatza eta Biberra, eurra, oze. Bisitazuna. Bai, bizipoza, bizkat, Gatzak emateik ez. Bai, aurreko diskuan izena oso luzia guan, eta esan ginen, bueno, enguan... Hain luzia, direktoa, bai. Hortzaina, hotx, gurire kostaitez batzutan, da Euskal Herritik kanpoia, nite kuento. Esan gini, bueno, zerbait motxa, hola, erreza, eta, bueno, hola, Gatza okurrizta egun, da, uste diskoa ondo... Furgonetan ataguan, bat-emate esan zin Gatza, eta, venga, hoxe, eta, bai. Bikain. Eta, adibidez, aurreko diskakin, esan dezula bira prestatzen nahi zerala, eta kanpuan ez duela ondo askatzen igual zuen, kanpotikan erabiltze zate, nondik no ebilizate? Bai, Euskal Herritik kanpo, bueno, estatuan asko jodio, aurten. Galizia, Barcelona, Madrid aldeare jutea, bai. Horti bera ja gutxi, baina bai. Iparralde normalian. Lehen urtean egon ginen, Portugalen, da... Portugala, bai, noiz benka kanpo haite dugu. Italian egon gaitu. Bueno, zaiatzaituk, pixka eskapaditan bat beste egiten. Bikain. Eta, adibidez, zuen abestitan, kanpotarrak ez dira, asko enterateko, baina zerra jorratzen dituzu ez, dana euskera zitezu ez. Bai. Dizuen kantun bat ezagutzen dezatik, guazenen alaba tope ibiltzea, eta hor bakazue abesti bat hor. Bai, hartzea, eta beste, bai. Bai, etzakit. Zuizan, ez da? Aurreko diskoko zingela. Bai, bueno, de todo, azkenean oso barneko hitza ditu askotan, gai sozialak bai, baina, bueno, normalea momentuan ertetza ikena eskantu egiten ega izenian, egun nola hon, da, bueno, sentimentuak, eta batzutan zeago. Eta horiek esan deken ere bai, gehiena beha jartzitu, esan du abeslarik ere bai jartzitula, o horiek zenen modatzen zi? Ez que gutza abeslaiak euskeraz etzekik. Eta, bueno, gulertzeik, beha tuterakoa dek, honea karri ginen, taldia egin, eta, bueno, ikasten aidek, eta beak bai komentatzeik, pixkat itzen honen idea o konzeptuan asko sartzen. Pixkat, etzakizeo, menos poetiko, más de no seke, eta, bueno, ni saiatzen hau bere... Moldatzen behi gustatezakona. Ez esan aldizu etrekin, baina beko hau esan zak eta hau nahi dik esan da, taga, beste zerbait esan. Hori ere, bai. Ikatxila, man. Bueno,
Ondo zoazte guain, ez da? Polikin itxak, baina, bueno... Ondo, ez ahi askarri bili, eh? Bai. Askar da ondo, usuak egan. Gula zai biliko gaitu gane. Vale, hemen, ikusi ezue, indeuna da, batzuk ja gorritu, batzuk ja gorritzen danian, botako dio guantxe, txibila txiki inda dakauna, gero ogit ja, ardua pixka dena bustitzeko, eta gero bol batea botako dugu bai arrautza eta gaztakin esan dugun bezala, Bueno, eta zertan inspiratzea izola abestia berri jaiten aia izenian da? Askotan izatek jarri gabe horta, gitarra hartu igual atzalde baten zozertako, eta idea mato batea, eta beti mobilean juten hau, grabatzen riff horiek. Bai, riffak, bale. Eta gero, erabakitzen unean, zozeatea berko ju, o aurten Durangoako bai, o ez, o azokako, pixkat arsenala atea, eta eraikitzen aztena abesti horiek, ez? Etzakit, inspira bazkenean gehiago de, eguneko gauzak, o igual ikusieken zerbait, o pelikula bat, zer gauza, ez? O kalian itzein deken zerbait lagunakin, o, zer gauzak balioek inspirazio ezela. Eta lekun bat berezila, esan, bota. Ez, askotan gertatzekela igual kalian hitzeiten gaitu gure bizila, gure problemak eta gero letratan ikusitek hori pixkat izlapen hori eta ezate, hostia, hori konversazio horreti izatorri da. Hori gero arrapa dute jo, hau bakin handikan arrapateaken, Vale. Ona. Bueno, eta adibidez lekua edo, esan dezu edo zein lekutan, baina eukiko zu leku kutsuin bat edo... Bai, nik gehiena ni ustein ere estudioan egiteitela, porque ordu gehiena hor pasatziki, da igual tarte bat osakatenean, o atzalian librautakoan, o gitarra hartzeit eta hortxe aprobetxate, herramientak hortzazkat, orduan errexena hor bertan itezaitek. Estudioa, zestuan dakak, ez da? Bai. Nola izeneik? Gaztain estudioa. Gaztain estudioa. Eta hor ze gauza ititu zue? Hor ze gauza ititu kikazu gontan? Normalea, hoxe, beste taldea grabatzen ibiltzen hau, koizle lanetan, eta, norbaitek diskoatea berdikenean, deitzeziak, eta adostei pixkat online lana, eta hortxe ibiltzaitu. Ona. Eta disko asko ateatzea aldia bertatik gan. Bai. Egia zan, azken urtetan niretzago denbora gutxi zaka, eta komposatzea denbora gutxi. Kaleti gutxi guzti Bai, disko asko atetzitu, bai. Vale, laranja nahiko, Baina atea jozukua, bai, atea jozukua. Benau kenteatu eta ia izukuare, atea jokorre ia raskatzen, ondo indek. Bueno, eta hori platerian jarri. Zogulaxo ondo ikusteko. Janar, izena polita, nondik atea izen hori? Erin, sekula entzun. Nire izen osua Janardana izena ditu bai. Janardana? Dator Indiako kultura batetik, sanskritotik. Nondikan? Sanskrito. Kultura bat, dola, aintzinako kultura bat. Da, jogatik, nire gurasua jogatik ezautu zuen. Vale. Da, bai. Bazaten nien, igual neukan, aitona monen bat, edo etzekizein, nangua. Ez. Gurasua, garai, los 80... Hippilak ituen ordu. Bizka bai. Zarraitzen izaten. Horri heldu, ondo zioketa. Ondo, vale, hemen gazta. Vale. Hau, listo. Nola zuazte hor. Vale. Ijun, Janar, osagai hori guztik ja bertara botatzen. Bueno, bilon arten, edo nahi zuen bezala. Hartu osagai horiek, eta bertan bota. Bai, hori ere bai zukua botare bai bertara. Hau geho plantxan pasatzeko. Hau listoak hau. Hemen gazta bota deu. Arrautza botako deu. Vale. Eta arrautza bota hostian, ja, botako deuna da, indeun nasketa. Ondo naztu, eta ingo deuna da, barruan sartu. Bueno, eta inditu zuen azkenengo bi abeste hauek bideoklipan argitaratu dituzue, ez da? Bai, hori. Nola moldatzen dituzue bideoklipoek? Lana, izateko hori prestatziare bai, ez da? Bai, gu nahiko liberala gaitu, osea, pertsona, konfiantzazko pertsona bati esatezio hau nahi deuin, osea, kantu hau da, nahiko bia libre emate jo. Bai, idea normalian ustezio aukera hori nahi beak ematen, eta ez dizkiu pega hondik jartzen, eta beak, Zapatero zu zapatos izateana, no? Nola beha profesionala egen, beha gratizue. Konfia egite jo, bai. Jende gona zinguratzen ditu. Porque zue ja beste diskoa egiten azte, zeate, ja, Claro. Hortan ja, bideotan ja ezin diot hartu, gauza gehiagi. Vale. Eta adibidez, behatzi kantu hauek,
danak eukiko bideoklipa? O batzuk bai besteak ez? Oiz zuek aukeratzen zuen? Ez, bai, azkenean... Zenbatin, lau bat, bai. Lau bat bideoekin. Diska guztietan beti hori 2-3 dazkazu bideoklipa inda? Bai. Eta nola aukeratu hori zaila izan behar dik, ezta? Zaila, Zein usteik bideokli gabe, zein usteik un mes urtzo hor, Eta gaur egun, etxekin baino, nik ustetena, azkenean etxenet ni bimeseskat, eta haiek musika entzutei, baino, Claro, beira. behitu nahi dile bideoklipa. Bai. Baina askotan, ozelzo jartzea eta iskutatu, pantalla beltzian jarri eta... Baina, Zoze makina falta. mila egite, bai, zoze falta, eta nimi katxiz, lamar, gu bizita guztia musika izan da, ezta? Bai. Eta bideoklipeia Ja. beste gauzat izan da, ezta? Baina gaur ematu batea dihoazela askotan. Guri emate ziu sentsazioa, ez ba egiten bideoa, kantua gehatzekela bizkatola, bai. Eta, bueno, saiatzea dituk aldan gehiena egiten, baina, bueno, beti ziok denbora bat, ez, disko bate aurretik, ezin dituk ez dara etzegizen bakantu egin. Gero ere itia bakak, baina, bueno, pixka puntxa galtzeik, hasierakoak puntx gehiago ukitzei, Eta beti bai, oi hartzun gehiago ukitzei bideoklipa zuenak, askoz entzunagoak dira, Normalian bai, ikusiagoak bai, dira. Ni uste bai, Eta zer, kantu beharragoak dialako, bideoklipa dakaelako. Hori galdera zaila, Dikatzi lamar. Bueno, lagunak, hementxe, behitu, Zitxura honek, Hola, ogila ondo samurtuta, batzu ja eta txibilakin, hau ingo deuna da gero hemen txukun sartu, eta gero esan deun bezala plantxatik pasako deu, limoi eta ardo zuri jakin. Utziko dutena da pixkat ostutzen bada gero erresago sartuko deu. Gero, mejun jere presdak, hau, dana bota behar dugu horrea, Osua. Bai, gutxi, danatik botako jo, bai. Hartu goiara, Horiek. goiarakin da izukuak bota, Vale. bertara, venga, oso ondo. Haure garbitza botako deu, zino be, bueno, eta zuzenekoen batek grabatu dezu, ezta? Bai, bi iniskiu. Bi, bai. Bi iniskiu, bai. Igarren diskako kolpatu topatuko abesti batzuk hartu geniskin, eta Bai. baserri baten ingenin zuzeneko bat, inbitau berezi batzukin, gu maite izkiun musiko batzukin eta hola. Eta gero errepikau genin formatu berdina aurreko diskakin, baina lokalian grabo ginen zuzeneko hori, baita ere inbitauakin. Bai, gaina gure txikitako idolua, musikoa da errepente berekin jotzen nahiz, Bai. gure kantu bat, eta bai, oso... Asko kolaboratzen dezuela musikokin da holare bai. Bi hoietan indio, Bi hoietan. bai, bi hoietan. Honek egine bai etorrikoek. Diskoan etzio kolaborazioik, baina gero txakit, errepika bestingo, ja, hirugarren aldiz, baina, bai, egia san politia izan nuan, berezila izan nuan. Bueno, bikote, hementxe, behitu, nasketa hoi, Nahastu nuen, inda dakau. Hau, garbitza botako dugu. Vale, brotxetak listo dazkau, eta gero inberduna horiek bete, eta pregitu. Eta bitartean ingo duguna, erreporte bat ikustea jungo geha, ados? Vale, oso ondo. Ba, zehazki gaurkoan jungo geha postrian bila, orea madeitzen da, lasarten dago, eta egunduko gaztatarta indigoa. Zein etzai gustatzen gaztatarta, Joder, inork ez du eskualtatzen, guazen ikustea. Apa, Joseba, eguerdion, Ander naiz, Oreama Obradoretikan, lasarten gaude, eta bueno, nahi izan ezkeo, sartu Obradorea eta erakutsiko izuet gaztatarta hau nola iten dugun. Oreama, Josebak eta nik anaiak eta biok montatu genuen, oain dela 4 urte, pandemian hasi ginen. Eta bueno, nahi genuen zerbait guria auki, eta okurritu zute egun, okindegi bat montatzea herrian, azkenean sektorean aitak esperientzia daka, eta horregatikan hasi ginen ogia egiten. Hasiera baten hasi ginen ogia mota gutxi egiten, eta bueno, pixkanaka gu ikasten jun ginen, eta produktu gehiago sartu genitun. Ogi gehiago, klase gehiago, integralak, zekaleak, danetikan hasi ginen egiten, eta baita gozua ere. Gure ogiak berezitasun bat daka, lehenik eta behin ikusten dezuen bezala dena hemen egiten dugu, eskuz, eta gainera, dendan izenak esaten duen bezala, Oreama erabiltzen dugu legami natural bezala. Horrek ematen dio ogiari miga goxoago bat, digestiontzako askoz aproposagoa da, eta jendeak eskertzen du. Ogiaz aparte, gozoak ere egiten ditugu. Hasi ginen, madalenak, kukiak, briotxak, eta adibidez gaztatartak edo erregeopilak egiten. Eta egia esan, herriak harrera oso ona eman zigun, hasieratikan, eta jende asko etortzen da gure gana ogia edota gozoak erostera. Oain, lehen ikusi dezun bezala, gaztatarta egiten erakutsiko dizuet.
gure gazta tarta zoragarria egiteko, hauek dira osagaiak. Lehenik eta behin, gurina eta gaieta nahasten ditugu. Ondo zabaldu gure ontzian eta labetu egiten dugu. Labean 7 minutu edukitzen dugu, atera eta urrengo gunera arte hozkailuan uzten dugu hozten. Behin basea dakagula, ja egin dezakegu nahasketa. Nahasketari zer botatzen diogu? Botatzen diogu gazta krema, gazta ondoa birrindua, azukrea, gatza eta arrautzak. Dena batera natarekin. Erabiltzen dugun gazta ondoa berezia da. Gure amonaren herrikoa, legasakoa. Eta ardi gazta da. Egia esan, gazta hau etxean beti jan izan dugu. Eta azkenean hori mantendu nahi genuen gure gazta tartan edukitzeko. Honekin, zapore berezi bat lortzen dugu guretzako berezia den produktu batentzako. Bueno, behin dena nahastuta, moldera sartuko dugu eta labetu egingo dugu. Dendan gehien saltzen ditugun produktuak eguneroko barraz aparte, hogaza integrala, 100%, azidun hogaza eta gozoetan magdalenak eta gazta tarta dira. Eta gure berezitasuna, 2 tarta motak kombinatu egiten ditugula. Gaieta dauka, hotzean jaten da, baino labetu egiten da. Gazta tarta labean uzten dugu, 200 gradutik 250 gradura igotzen, 30 minutu bitartean. Gure berezitasuna, tarta labetik atera eta gero, egun oso bat hotzean uzten degula da. Ikusi, ze itxura dakan gure tartak. Oain ningo deguna da, moztu ikusteko barrutik nola geratzen dan. Joseba, ikusi ez zu ze itxura daka tarta honek? Nea baldin bat ez du probatu bakizu, etorri lasartera, orea maborra eta emango izugu probatzeko. Agur! Ai, ama, Ander, ze itxura gaztatarta horrek, ai, ama. Gainea, eske, bueno, olako generoa garrita, simplia, ondo laberatu, eta ezin hobe, eharra itxura. Eta gainea, hola, gaztatarta, zeatik, gaur egun bakizu gaztatarta hori, oitura dago bakizu, xamurratea, eta hola, eta erdila eroritea, eta hoi nahi izeko ikusiko bazitxan iten goen dela 25 urte, bronka gotako zitxean, ai, ama, zeatik, arrautza gordina da, arrautza kuajatu behar du. Eta hor, kuajatatea da, eta xamurra daka itxura, eta ala behar du. Nei, eroitzeian horiek, guztadez eskit, baino... Hobeto, hortako natila zagan, ez da? Bueno, martxan jarriko gea, hemen txe, behitu, Dakauna da, indeun nasketa, hola, meneo batzuk ematizkioto gila pixka puskatzeko dena, eta guain goitena da, goiaratxo batekin, bete, txibilak, bale, hemen daka goiara. Zuentzako, adidez, behitu, zugun gozea, txerrekitxarraka, lapikoan jarriko izut hemen martxan, eta, inaut, martxan jartzean nian, da bero pixka dakan nian, ingozuna da, bertan jarri brotxetak, batatana, eta zukua botatzen jungo zea pixkanaka. Da murreztean nian zukua, huelta mango jau, eta berrio zukua, bale? Baina horrena ondo berotzia, bale? Ondo berotu, olio tanto bota, eta hoxe ingo deu. Eta zuk olio perexil bat prestatuko zu, eta hemendik ingozuna da. Adarrak endu, ostok hartu, eta gutxi gora bera olako bostena edo, bale? Eta gero ingozuna da, ostok hemen, behitu, jarriko izut gatza potolua pixkat bertan, erresago iten dalako, ostoiek dan hemen papila bat bezala ingozu, eta baitare olio pixka botatzen jungo zea, bale? Bale. Venga, hoi zuen kontu, eta ni bani joa honekin. Zure emango zu goiara bat hemen, badakazu, bale. Oso, hemen hasiko naiz, eta hoxe betetzen. Zenbat olio botatzeko nahi? Puta jokora, txorrota bat, ezin jobe, oso ondo. Bueno, zuzenekuak, nondik noa ibiliko zate, zer dakazu itxita? Hauain, bira amaieran gaude, eta gehatzen zaigu Oviedo, Gasteiz, León, eta Madrid. Jope, zena Madridek, uste dituz? Ez, Valladolid. Valladolid, azkena. Bai, gila. Nola lotzen dizuen kanpoko eta estatu mailaneko
kontzertu horiek. Bai, gure managerra Burgosekoa, baina Madriden biziek, eta beak talde gehienakan Madrilgu bazezkak. Vale. Eta orduan, bai, beak nik uste lotze xikela, baina gero askotan pasatzek ezautze talde bat, bea etortze gurein jotzea honea, guarea, tal, da holako elkarlanak egite iskiu, eta... Bikain, bai, azken nian, bai, baten telonero izan, nola izatea hori, o... Bai, beha jegonea tortzean nian, guri iriki igual kontzerton bat, eta gu, area, Baiaolitzeko talde hauekin, kontzerto gehientxo hauek, zazka hor Free Cityango talde Baiaolitzeko batekin, eta hola, igaitu hemen honituan, eta guen junguaituk area, eta... Ze ona. Bai. Eta estilo oso antzekoa zekatek, edo, ez? Ez berdina dituk, baina, bueno, ondo etortzeko horiere... Bai, ez da. Publiko ezberdina euteko, eta... Bai. Eta hor ze jasote zuen, ze guztatzen, bueno, kamerinuan zeskatzen dezu eukitzeko, oso exigentia galtzeate. Zerbeza batzuk eta gauza gutxi gehiago. Vale. Eta kontzertuak. Gustatzen zuen jende asko, holtza geho eta ondillo, geho eta argi gehiago eta bafle gehiago beto, edo limite bat arte, edo... Bila sakak, ez, bere razuia, bai. Ondi bat arketortzea, baina, bueno, gu nik uste salakoa gehiago geha, hola, zuki... Bai, salatan berotasun hori gehiago notatzek, ez? Publikoa gertu sentitzea eta hori egizatea normalian, egarrenak, bai. Hau zein, goi, botatzen jo nola? Bai, oide, guain integiokenak bakoitza igolako jaraka botatze jok, eta hori behar jungo ekartzen, bai. Eta gero ingo da saltzare bai murrizten jun, da karamelizatzen da. Zua hola, o porteziok, o... No, etxio esua bez, izkak etxiko dit, vale. Orduan, esatezue, guain dikana izatela, lehen urteko gira bukatzen, orduan. Guain dizka berria ez tezue, azken lengo kontzertu hauetan, kantuen bat ja zezate botatzen. Kantua bai, atatako kantua bai. Atatakoa. Esto goguekin gaude ja jotzeko eta... Ba, egia zan aurreko dizkakua 2 urteko bira indiu, eta ja, bueno, bukatzeko guaziok berriakin arrankatzeko. Eta horra adibidez, jute zatenean kontzertuta eta diska berriakin, dakizton esan deken dakizton goguakin diska berriak, eta jendiak betiko kanta eskatzen dugu, no? Kantu batzu zeudek beti jo berdituzena. Oie, joa be, zine izatea, betela ja azarre juteituk igual, eta? Bai, berria jotzen hasi, eta hendikan jendiak entzutia berrizkik, eta, bueno, baina, zaila izatek, horre trantze hori. Baina, bueno, inberra gotek, eta gero ja aztea izenian ja jotzen kontzertu asko, notatzek bai berritan, ja aztekela publikoa sartzen gehiago. Buelta mozet, eso da? Bai, ema jo buelta. Baitu, a ber, hola hartu, eta ema jok, a ber, zemuz. Batzuk emango jeta bestiak ez. Baitu, lasai honai. Honekin laguntzek. Baitu, bain diskua zikina zika, baina, bueno, bat ingo jate, ikartzen deko horrela. Txak, eta hola danai batea emate jo buelta, bale? Baina ikuste guen dikan, agotatzikela. Un saltxa botatzen, eta agun karamelizatzen pixkanaka. Ondo, etorri haigu gana, berotasuna berdiuta. Hain, kontzertutan, kontzertutan, oguain, jendia asko juteak kontzertuta, o jendia guain plataformakin eta bestiakin, da igual jendia getzekit, pixka konexio hori galduik, igual pandemia eta gero bai etorri guan gogua berrio kontzertuta guteko, edo? Nik uste kontzertuko xarma hori baina ez da galduko da, ez da. Bai, hori azkenian, zu albuma batatzezunean o digitalki aitzezunean da gero zuzenean ikusteko intentzioakin. Nire ustez behintzat, nire kasua behintzat. Bai, nik uste dite guaindik jendia moitzekela, galduekenadek diskoak erostian asunto hori asko, ez? Baina, bueno, horrekin batea etorri guan, igual kontzertuta jendia animatzean. Igual egonuan momentu bat pixkat floju haua, baina nik uste pandemiak gero ekarri zila, jendia berriz planak egiteko gua eta tal, da. Bueno, etxakit noa jungoan hori ere, baina momentuz bizik zio hori. Eta esan dekena, diskak saltziana, pena baina gero sare sozialak inda erresago heltzeiz mundu guztiera, bai, ez da? Osa, gauzak... Bai. Dana inoiz ez tegoneako eta txarrako, ez da? Moldabin berdei. Moldabin berde da honea. Erakusteko era eta... Momentuan Googlea tokaut zaigu bizitzia, eta, bueno, bere alde hona eta txarrazea esan dekin bezala. Bai, eta da hona heldu, eta goxatu, eta hau zuen ogibidea da, ontaz bizitzen, bueno, musikaz bizia, izin estudioakin eta bar... Taldia ez teko gibidia. Inorrena, ez. Inorrena, bakoitzak zuen lana daka. Bai. Ezkenean de hobi bat, lan asko matekena, eta bai, hobi batek. Bai. Eta zein ditugu, bueno, ire eginkizuna ezautu jau, eta zerta dedikatzea iz. Ni arkitektura ikasi nien, da guain jefe de obra bezala egite lana. Obra, bai. Ondo.
Eta, zei aiziten guantxe, a ber, kontatzea daka, zertan nahi aizen, no sé. Zukalden bat, edo... Sozida dira, Donostin, gehiena Donostin. Justo Bai, ondarreta aurreko, bueno, aurreko biletan, bai. Obra politiak. Ona. Vale. Eta, beste bi taldekidiak zertan ibiltzeituk? Batek zakak denda bat, informatikakoa, Zumaian. Hoi nire koñatuan laguna da, uibina, bai, Zumaiarra bea, no? Bai, Zumaiarra, bidek. Hortxe zakak, denda txiki bat, horta dedikatzek, eta... Denda zerrena dek, kontatu jarriko Bai, informatikako, bueno, gero mobil asuntuak, ordenadoriak, gauzak arreglau mobilak eta holako... Eta horta dedikatzek, bai. Frikila orduan, no? Frikila Bai, entendido, asunto horietan. Ona. Eta Abeslaia dek, logistikako enpresa baten, administrazioan, bai, administraria. Bueno, hemen, ia da nahi nazekau, hori, behitu, guain hau dakak masain da ezin hobe. Guain jungo izenaek, olio gotatzen. Botako jo gara, terrek, tanaztu. Eta hori ingo jo beste lago bost aldiz. Vale. Vale? Vale, oso ondo, txibillak emartxan dazkau. Buelta gehiago emanbertzako, olaxe utziko. Bai, guain digan beste pare bat buelta emangozio. Bai, hori gora utzi, eta mendigan minutu batea beste buelta emangozio. Eta txibilla ingo duena da, alde hortatik markatuko dugu, eta buelta ematen dionean, zukua, ardo zurila, eta hor bukatzen utziko ditugu. Ondo goaz, eta ia bukatu zaigu, gure errezeta, ondo goaz. Bueno, eta ordu libretan, eta zeiten dezue, Musika, asuntua. Mendira, musika. Demo asko este gehatzen, beste eso zeiteko. Segun zeiteko, besten kontzertu eta jutia ere bai, Bai, ala etxo, Zaiatzei du, bai. Zuere frikila zeate hontan orduan, ez da? Guain ez aierre, guain ez aierre. Ondo. Jata kuadro bat inda beten berri da. Zukal herrian ez aijun, zeatea gero ezin de kontzertua joazte burua. Eta, entzutea jute zeatenian, pop rock eta olare bai entzute zue, o beste talde desberdinak guztaliz zaizkizue entzutia? De todo haitzi. De todo, bai. Hemen inguruan Euskal Herrian ona zekao variedade asko ziokela. Toki gutxian da, gaina ona, genero ona. Eta hori, azkenean zuzien ikusteko beharra. Bai, eta gero hori bai, lagun musikuak, eta bakoitza bere taldiak, eta bere gauzak, eta... Bueno, nire lanatik ane bai, nahi tokatza daite, estilo ezberdinak lan nahi, entzun, da, bueno, gure pasilloa, musika, azkenean. Ona. Eta, erreferente atletikan, zein izan dira zuen erreferenteak? Ez dakit ikuste zaiten hemen baina hemen nago, Bueno, espalak talde bezala, nik uste dite, hasi ginunean, 80 hamarkadako musika hartu ginen oso gruntxa eta Nirvana eta Smashing Pumpkins, da holako taldeak, pixkat lauron, bezala, base bezala. Gero hori evoluzionatzen jundek. Talde modernuare, bai, pixkat, Idols da, Mar del Capital da. Musika britanikoa egon gaitu, gazken aldia, pixkat aldatzen jutek, eta hori bakoitza beriak ekartzen etortzek, eta hau ezautu dit, hemen hona kontzertu ontan. Eta jute zatenean elkarrekin bai jute zaten kontzertuta eta hola, o... Batzutan, bai. Bai, nik uste bat. Gubillo zestuarra gaitu, eta herrian azkenean plana zituan zabatzitu, eta... Juanjo ekin dago gutxillo, Juanjo abeslaia Donosti misiek, eta eso se gutxillo, baina... Bueno, laguna, banitxuak, plateran bila, eta inbiarretena da platera datu. Vale. Ez dakit lau txibilak igual gehiek izango zen razio batentzako, igual bai, ingo detena da, behitu, bi platera datu, behitu hemen zezuku gehatu zaigun, Guan ja, behitu, hori markatuta daka bila ja. Hori, hola xeutziko dut, gaina itxaldo ingo dugu jasua. Vale, horiek, bota jok, eta ingo deuna da, platera eratzekun txirrik itxarraka. Vale, hemen hau ere mentzekat, eta ingo ziotenek, hau bai atea ingo ziot. Vale. Bueno, eta zuei, zukaldatzeko garaian, ze gustatzen zaizue, zenek prestatzezik jana garra zuazten nian hortikan eta etzekia eta apartamentu bat hartzezu eta bat izango kozinilla zabentzat, ez da? Juanjo, Ose gutezat, pizza eskatzea hortikan, ose? Bai, taldekoa Juanjo, nik uste. Pizza gehiroitzitu, baina, taldeko kozinitaza Juanjo de gabezlaiak. Are nahi zinetorri, baina, bueno. Ze, zintzin, ose? Ezkenean ez zintzin, ez. Katxisa, bai. Bueno, behitu ze txibi bete, xamurrak inditugun, eta hemen dakau zuku bat. Ze gauza ona. Ondo. Eta ze prestatzei zuen, Juanjo, zein de bere errezeta, esate, gaur hau ingoia eta gora etortzek.
Ba, de todo, itegi, esan, Bai, igual, ona, Danian, kontzertutan etortze da, rezeta probait, etzakize, piskadola. Gero are, tuterakoak eta esparraguak eta kartzizkik eta batzutan, atxuletak eta etzakizet, eta, bueno, bere saltzan. Bai, bere saltzan. Jatunaek, bai. Soziadea eta jute zate elkarrekin, ozen zaila Gutxi, bakoitza bere etxea, oze. Soziadea etzakago, emezte utxura. Bueno, lagunak, ikusi zu hemen, borrotxeta hauek egon behar die, xamurra zeude bentsat, ezin gehiago. Vale, indeuna da, bitxi jarri deure bai borrotxetatxua, eta guain ingo jotena da, olio peresilia pixka gota gainetikan, eta errepasa txiki bat emateko, espalak taldia, Durango ikusiko deu, Bai. nun gehiago, aurrengo kontzertuan nola jarraitu behar dugu, nundik noa ebilko esaten, sare sozialetan eri topatuko Bai, dugu. jartzen jungo baituk eta martxotik aurrea hasiko baitu ja bira berriakin eta... Eta dizka berria. Horiek. Gatza, ona. Bueno, lagunak, gau, berde pixatekin, gaurkua, txak, bukatu deu. Eskerrik asko zuei, horre otegatikan, eta zuek, diska bat abestien atzetik ateatzeatik. Hori, eskerrik asko. Horrela jarraitu Eskerrik asko. goxatzen, eta gula donoi goxatu arazten. Agur, lagunak. Bueno, gero arte.